Lagunok, izan zaitezte ongietorriak sirimiri antzokira. Ikuskizuna, astera doa. Mesedez, itzali edo jaritza zue isilpean zuen telefono mugikorrak. Segurtatu ezazue komunera joan zaretela txisa edo Bristol eskalako edo zein zenbaki egitera. Ateak itxi egingo dira, eta ikuskizuna bukatu arte zingo da aretora sartu irtenik egin. Ez ditugu gure gain hartuko eragindako kalte moral edo psikologikoak. Baleude noski. Hau kontu serioa da. Hartu tokia, eta jar zaitezte eroso auzo portalaren zuzenekoaz gozatzeko. Pues, ze pastan da hemen, zenbat jende, etorri dan. Dena prest hortik, kamarak prest daude. Bai, aurrera. Gure espazio ontzi honetara. Yeah. Ozeran gaude, gustora? Bale, eskuak hori da! Mugimendu pixka bat behar dugu, joe. Espera, jendea pixka bat, ez da hotz ikusten da. Hau da gure sarrera. Horla dio, soportala! Guario, soportala! Zatu akizuen! Guario, soportala! Soportala hemen! Artu zuen lekua eta adigonarren hau soportala! Guario, soportala! Nola da? Guario, soportala! Soportala hemen! Isilek eta geldi bederatziak arte! Neska mutila, kantatzerakoaz! Behin pikotamen dinkertatu zena! Horrela eta zer, pentsatu gabe, podcast berria sortu genuen. Mokorekin batera sartu eta gero, auzotik euskera bultzatzeko asmoz. Soretxeko onenak hartu ginen, buru hausteak islatzeko prest. April ez dakit zelan agertu zen, 0 kapitulua bosgarren arte. Tarain 6. menari gara, sirimire zuzenean eskua gora. Soportala! Guario, soportala! Radio soportala! Soportala hemen! Hartu zure lekua eta gonegarren. Soportala, berriz ere! Radio soportala! Hola da, Radio Soportala! Soportala hemen! Isilek eta geldi bederatziak arte. Janmen! Ongi etorriak hau soportalera! 6. kapitulera! Zuzenean hemen sirimi! Uribarri! Kaixo guztioi! Hau publiko inteligentea gurea! Hori da. Hemen txegaude gaurkoan zuzenean, beste formato berrira pasatu gara. Beraz, ez dakigu ze gertatu daiteken, ez da? Ez genuen enbeste publikorik espero, 4-5 pertsona askoz jota eta bete-betean eman dugu, orduan. Beraz, eskerrik asko entzuleta ikusleok! Bai. Horrengo honetan ikusleok! Ara goa zeu soportala! Karita! Sentitu gorputzea. Balin badiko zuen. Horatik badakite. Orain. Nola da? Hau soportala, hau soportala, hau soportala. Hau soportala, hau soportala, hau soportala. Oh yeah! Zenbat gustoko dudan parte hori. Bueno, lagunok, eskerrik asko berriz ere tortzeagatik, eta entzuleek dakizuen moduan, gure atalekin hasiko gara. Eta gaurkoan betiko moduan, Unaitxo, zer ekarri diguzu pilin? Mesedez, Jork, geitxal duzu argia pixka bat? Zuek ez duzu ikusten, baina Unai moreno jartzen ari da. Bai, eta naiz eta lez bat izan, baina eta usiz ere, behitu. Bai, rollito bat emongo diogu, misterio rollito bat emongo diogu. Eta gainera orain, begiak kliskatzen badituzu asko, Jesukristo bat ikusten duzu. Bai. Belmezeko aurpegiak ere, hor gotelean. Bai, izan ere gauza misteriotsuak gertatzen dira munduan, Gauza oso misteriotsuak. Izan zaitezte berriro ere, ongi etorriak. Misterioaren espazio ontzi honetan. Misterioaren inguruan hitz egiten, ez dute egiten hori. Ikerrena ez dute egingo.
Bale, Carmen? Ez dut egin, Bota berriro. Ez que korroto dut Iker Jimenez, barkatu. Ez dakit zuek, agian maite duzuen. Ez que kostatzen zait Ikerrena segit. Egin, atera dadila Ikerunai. Bota. Ikerunai. Misterioaren inguruan hitz egiten duten eta kontserbadorak, fatxak eta espainolistak ez diren munduko saio bakarrean zaudete hori. Eta benetan dinotxuet, gaur egun hori asko da. Gaur psikofoniak berriz ere ekarriko dizkizuegu. Mamuen ahots galduak, entzun gabe geratu ziren oiuak, bildurra eragiten duten esaldi ulertezinak. Hau da, Urribarriko txikitero arrunt baten egoera normala. Beraz psikofoniak baino, auzofoniak izango dira, ezta? Oioketa. Beraz, ongi etorriak auzofonietara berriz. Tira entzuleok eta oraingo honetan ikusleok ere. Jo, eski, berriro, Jimenezeo, Bai. Beldurdiak bazarete, belarriak estali, begiak itxi, hau ireki, mi atera, ipurdia zabaldu, akabat altxatu, orain bestea, eskuak gora, trikitisa, Guazen lehenengo sofoniarekin. Bai, kontzentratu zaitez, mesedez. Fokus. Más fokus, no. Ni kutsara din eta daderoin. Guazen lehenengo sofoniarekin. Hau, ausofonia guztiak bezala, zaharra da, eta ez bada filtro zahar bat jarriko diogu zuek ezer ez ulertzeko. Beti egiten da bakizu, ezta? Beraz, aragoaz, ikusiko duzue nola egiten den hau. Lehenengo psikofonia. Lehenengo sofonia hobeto zer da. Plaza Morazan hartuta eta oso beldurgarria, zindagizuet. Horrela dio. Atu Pachamama. Ez dakit kontzun duzuen. Atu Pachamama. Aizu. Zerbait. Aizu. Pachamama entzun dut hortik, Pachamama izan daiteke? Zer somatu duzue hortik? Pues nik entzun dut, ke Pachamama. Ba ez bez, berriro jarriko dugu, ze hostia. Aragoaz. Aize beldurra. Bai, Pachamama, bai? Hortik ze entzun da, ba? Pachamama. Ez, joder, argi eta garbi dio, hartu Pacharana. Hartu Pacharana. Noski. Mamu hauek, digilindron. Plaza Morazan hartu tako psikofonia izan zen. Entzun dezagun berriro, ze hostia. Argi dago. Bai. Argi zegoen. Plaza Morazan. Poteatzaile kuadria batek izan dakoana, edo? Izenak dioen bezala Moraza, claro, estás to Moraza, argi dago, ezta? Doan ikusten nuen esango zutela poteatzaiek. Dame media bicicleta. Un rueda. Baina ez galdu. Hostia, gainera bizikleta bai, egia. Jo, ze ondo hartuta berriro ere. Ondo ekarria, bai, ondo ekarria. Biztiran espaziontzira berriro ere. Venga, murgilduko gara, ezta? Jarraituko dugu. Aragoaz. Venga, Bilboko galera berriro? Igo pizkat musika hori, York. Sentitzen duzue? Bildurra, zuen zainetan. Oio ipurdia. Guazen bigarrenarekin. No. Bueno, zer entzun duzu? Badauka. Ederki okela. Handik, zer entzun duzue? Nik entzun dut ireki kupela. Argi eta garbi, dio gainera hemen egonda, eraiki hotela. Entzun dezagun berriro. Argi eta garbi gainera begira. Eraiki hotela. Eraiki hotela. Bai? Gainera, osea, beste ahots bat jarri du, oraingo honetan, baina
orain, asko zobetu lertzen zen filtrorik gabe. Horrela da misterioa, Jaun Andreok. Horrela da misterioa. Zegoen aukera asko gehiagorik. Irigintzako zinegotzi baten, eskaera bat zen. Ahotan bolo-bolo da bien, saldia. Edo izan Irigintzako zitekeen, zinegotzi ekarri baten mundiala, zen mundial, berdin dio. Hori da, zerbait ospetsua, famatua, eta hori ingelesez jarrita dagona. Hori zenbat gustatzen zaion Bilboko mamuari. Anglosismiak. Guazen, irugarren zerraitik hartzen dudan hau, ez du gainera inolako soinurik egiten, baina visualki oso ondo geratzen da. Aizu, nahi, hazen olako ikerketa lana, irugarren kakofonia, ausofonia. Bai, ausofonia, bagoaz. Ilabeteak dara mazu. Aragoaz. Venga, eman. Bai, eske hauek artxibozko audioak dira. Hau ez da txorrada bat. Igual zuek farri egiten duzu, baina oso serioa da. Ez duzu somatzen serioa dela, jode. Badara matzagu hilabeteak praktikatzen ausofonia hauek klabatzeko. Teknikak, hau egiten dute estudioetan, bai, berez, respetua, Iker Jimenezek hau ikusiko bat. Urrengo kapitulan egongo da horrela, honekin. Ekarriko du. Honekin esaten duenean, entzuleok landare bat da. Landare bat da. Karo, egia da, jode, oraindik bai, egia da. Oraindik irratia kolorean ez da asmatu, barkai da zue. Aragoaz, hirugarren ausofoniarekin. Ai. Bueno, aizue. Bai? Entzun, zer? Hau kexa bat dirudi, ez da? Kexa bat, baina non topatu duzu hau, pista bat emoteko agia? Aintzineko aiene geldo bat, baina kontuz, geldoa zen, guazen bider 3, bider 4, bider 5, bider 6 egitera. Berriro. Txalo bero bat, azkenengo ausofoni honentzat. Ausofoni bati txalo bat emotea, behitu ze abstraktua, Abstraktua da. Hori jaietan topatutako kakofoni, ausofoni hori, ez da? Hori da, benetan. Gure antzestrak dira, ez da? Hor da biltz. Beraz, joan gaitezen, ez, bukatuta, zure atala, ez da? Finikita hau. Nire gatik, bai, nigatik, Oso ondo. bai. Nigatik bentilao. Ba, intro kuña, ez Ikerketa da? lan bikaina unai, beste behin ere, bai. arxiboetan murgildu zara eta material bikaina ekarri digu ona. Soinu efektuak inork ez ditu nabari, ikuste dut oso ondo, bai. Kuña. Bai, sartu. Berriro ere sartu. Behin eta berriz ere. Aragoaz. Ona. Laster Uribarri eta Matikon nazioarteko irrintzi lehiaketa ospatuko dugu. Barrenetik kanpora, banakotik mundura. Disiplinarteko irrintziak. Kakatzen ari naiz. Ai, nire oinetako beha txikia! Zatoz, eta adieratzi zaitez gure arbasoen modura. ¡Opa, Morizia! Eman eurre! Ai. Ze pastan da, ba? Berri eukene astu duzu zerbait, ez da? Non dago burua? Non dago zure burua, ba? Ostra, komunitateko bilera neukan, eta gaur bozkatuko zen auzokide bat, bueno, auzokide ez, tipo bat, etxe bat erosi zuena, ze hori ez da auzokidea, bueno, jarri nahi du etxe bizitza turistiko bat, eta gaur komunitatean ospatzen bertan. Beste batek egin nahi du hori? Bai, eta joan behar dut, ezken nire bozkak kontatzen du. Bakizue, zuen komunitatetan. Bai, kostatu zaigula, hauaztea, eta orain zu basoaz. Ez dauka presiorik hori. Barkatu, badakit egun importantea dela, baina etxe bizitza turistiko bat gutxiago, irrifarre bat gehiago. Ez, mila irrifarre gehiago. Bai. Bueno, ¿qué? Zaino, Hau joia, ez nuen espero. Venga, auke. Botata geratu gara. Venga, irrintzi bat, bota irrintzi bat. Bez, nahi zue entzunu nahi irrintzie? Venga, bota, baitu. Aizer, publikoa da mamue. Gernu maskuriatik etorritako gauza bat, osea. Txizik egin duzu? Sakatu zure... Voy a parecer la Rosarillo. Uy, mi gato hace, uy. Bueno, ahora goaz. Ez, ba. Ahora goaz. Bota.
Anselma. Ez zait ateratzen beste gauza bat. Esfortzu handia. Oraini, grabekin egingo dut beste bat. Oe! Ostia! Hortxe daukazue S.A.ren abesti baten atala. Nire estarria, hilda. Bueno, pues... Nor dator? Nor dauka etxe honen giltza? Baina espero nuena. Benetan. Ze onda zuek zenba jende! Baina, nor du hemen? Loreta, kuka! Ikaragarria. Txikiak eta handiak, tamaino guztietakoak! Etxur, kasualitatez joan daukene orain, ez duzu topatu hor eskailetan, ala? Beitu hasinaz pentsatzen eukene hori ez dela asistitzen egia zan. Inoiz ez du topatzen inoiz. No, pues justo ointxe joan da. Egia zan? Ez dira batera ikusi. Bueno, Kabina sí, telefoniko bat zegoen atxean. Ze, nondik zatoz, ilapaindegitik edo? Bai, aralar, ilapaindegitik. Aralar! Goratzen duzuen? Ilapaindegia. Ze garaia. Aralar. Ai, hemen txenago. Ze pozik nagoen Ze guapa, zuekin egotetik. oso ondo, Bai, beitu. Esan behar dizuet gainera, ni jubilatuta nago, bai, baina historio oso polit batekin dator gaurkoan. A ver, Bai, hasi naiz egiten doktoretza. Bitu. Serena galdetu dezakegu? Señoratasunaren inguruan, zeren inguruan izango da bestela. Ia da. Ze ona! Señoratasunaren inguruan. Eta hori CCC edo a distancia, nola da hori? Existitzen da hori? Bai, noski, eta hori da nik egin nahi dudan ekarpena, bai, zeni zientzia divulgatzailea naiz ikusi duzuen bezala kapitulo guztietan, Bai. ezta? Ia da. Bai. Era empiriko bat gainean jartzen duzu, bai gainean... Bai. Usaingarria, beti? Bai. Testagarria? Bai, Empiriko da, organikoa. hori. Bueno, beraz, nire doktoretzaren tesi nagusia, edo zera nagusia da, zer da senyora izatea. Eta ni hasi nintzen ideia batekin, zen ikusten nuen hasieran senyora izatea beti nekatuta egotea zela. Iritsi zen momentu bat non, ni nekatuta nengoen, eta lagun bat ikusten nuenean esaten, zelan kuka, eta nik esaten nekatuta. Eta sartzen nintzen oera nekatuta. Eta esnatzen nintzen nekatuta. Eta pentsatzen nuen, senyora izatea nekatuta bizitzea zela. Baina gero jubilatu nintzenean konturatu nintzen ezetz! Nekearen errua lana dela! Soldatapeko lana pikutara, alastanak! Egoera normal. Bai, Ez dago gaizki, bai. badaude beste gauza batzuk, senyora egiten gaituztenak, bai? Adibidez, egia da, senyoratasuna altua zela konturatu nintzela, eskilarak jaisten nituenean behera begiratzen hasi nintzenean beti. Lehenago ez nuen begiratzen, baina orain badakizue, ja. Irunak asaltu egiten zen dituen, ez? Lehenago berdin zitza, egin alituen gauza, baina orain kontuz. Bai, ez dut lesionatu nahi, ez Zer daki. gatzen duzu? Erdoltzen zara edo? Artikulazioak... Ez, ondo daude, perfecto, baina zerbait gertatzen badanik, ez daukat denbora askorik gatzeko. Kriston belaunak ditu. Osea, Bai, bere artikulazioak daude. Hori da, Oso ondo. gaztanak. Ez duzu ikusi doble tirabuzon bat egiten, moonwalka oso Bueno, ondo si egiten. etorri da, nik txai egiten bueltak dut yoga ematen. eta pilates, joan zaitezu pilates, klase Yoga batera pilates. bajo. Entzun. Yoga eta pilates. Que Ai, pareja. riete, barrine. Aurrekoan Típico yoga eta pilates, martes y 13, terrible. Ai, Aurrekoan benetan. kalean bera txiribueltak emoten ikusi nuen, no? Bai, Doble bai. tirabuzon, Horrela hori, jaisten kuka, da. eroskerak Nire egiten, forma, horrela jaisten da. ikaragarria. Nire forman, eta beste gauza bat senyora izateana nire ustez, da ondo bizitzea. Nik ondo bizi nahi dut. Lehenago nintzen konturatzen. Neu Horretaz, bea, baina nik ondo bizi nahi dut. Nork nahi du ondo bizi? Karo, eske beste aldea da, Gehiengoak, nor nahi du gehiengoak. txarto, Norbaitek- definitu ondo. Zenbat Eskua eduki. altzatzen ez duen jendea, ez, ni txarto jarraitu nahi dut. Nire Bai. egoera honetan. Bai. Horrek egiten nau, nire nortasuna. Jesucristo ditzen da hori, eta ematen partir dit. bada. Venga, Bai, hori da. hiltzeak, hiltzatuko zaitu. Bai. Kontua da, hasi nintzela behatzen, ea zeintzuk dire, senyora garenok esaten ditugun esaldiak, ezta? Bai. Eta inspiratu ninduen nire lagun oso on batek. Jada ez dago gure artean, eta ez da Benidorren dagoelako deointsersuarekin, Joan zen, txitxarek jantzuten. Barkatu, joan egin zen edo joan zen. bere Joan izena? zen, hil egin zen, bai? Hil egin zen. Igual, Geratu zen, ez Juan Luis moñeko, Guerra, geratu zen. Barkatu, Bai, ja, oso ondo eta luze bizi izan zuen, bai. Bera bizi zen goen kalen. Oda.
Ta Maria Luisa zuen izena. Maria Luisa. Maria Luisa. Zelako ziriak goenkalen, Orokorrean, Maria Luisa bihotzoneko. Beti mokoka plaza nahiak, Que si tengo que dar esa tierra que me pertenece. Bai. Eta holan. Beti mokoka. Eta nahiak izan da, baina hostia limpia, Herri txikia, inferno handi. Bai. Eta Maria Luisa batzuentzako oso zakarra zen, baina berak ondo zekien, Ondo zekien behar zuen pertsona, edo behar zuen izaki biziduna zaintzen, landareekin aritzen zen hor, gustora izketan. Eta bestela, landarekin ez bazen, jendeari etzeukan inongo arazorik behar zuena esateko, Zuek ere bai, eukiko dituzue hortik esaldi batzuk abian idatzi dituzuenak, senyoranak. Batzen ditugun bitartean, jarriko dizuet, nire laguna, Maria Luisaren pasartetxo bat. Beragun baten, joan zen komisaldegira pixkatxu bat aserre. Eta, audio hori, komisaldegiko, hori, mikrofono ilegalek, bere baimenik gabe hartu zuten. Bai? Orduan, mesedez, York, sartu gure Maria Luisa. Egunon, Maria Luisa. Jakin aldaiteke zertarako etorrarazi nauzuen? Nekanek zurekin hitz egin nahi du. Eta nekane hori norden derri hor jakin berraldut? Nekane beitia, ezagutzen duzu. Duela hainbat urte hemen ibilizten gurekin lanean, arralden. Gatzigabeko neskatxe pelura. Neska hura gaur egun, gure nagusia da, Andoni izen bezalaxe. Zuen nagusia? Zuen nagusia izateko ez da asko jakin beharkota. Enekien ertzantzan gauzak hain gaizki zeudenik. Txalo, bero bat, mesedez, gure Maria Luisarentzako. Gora Maria Luisa. Ona, gauzak bere honean jartzen. Bost zaska, hain denbora gutxian, eta hain lotxa gutxirekin. Garrasin gabe, gainera. Hori da. Era zuzenean. Ai, barkatu bai. Emozionatzen nahi. Zorrotza izatea. Hori kontunten, irizpidea, zuzentasuna. Berez, olako esaldiak hartze ditut nik, ez? Nor da hori ba? Ez, adibidez. Hori? Nor da hori ba? Bai, Holan, motza, konziso, zuzena, egoerarik inesperaduenean. Eta aurrean daukasuna kikilduko da, bai, ala bai. Hori da. Hombre, imaginatu turista berri bat, hemendik. Bai. No, hori ba. Barkatu gotarina nola doa. Beraz, komentatu nahi dizuet, nire doktoretza horretan, tesina edo aurkeztu behar dut. Eta zuek izan zarete, nire doktoretzaren parte hartzaileak. Idatzi egin du, gure ikuslego entzulegoak, idatzi egin ditu senyora esaldi desberdinak hemen. Eta nik zerbait egingo dut. Ez nekien zelan aurkeztu nire doktoretza, eta aurrekoan sorkunderekin egon nintzen, ezagutzen duzu sorkunde? Izaki hori estoldetan bizi da, ez dauka ezer galtzeko. Hortzak erez. Agian, bekain arteko frondosoiek adian galdu alditu, baina ez ditu galtzen, ere? Ez ditu galduko inoiz, Eusten da horretara, bai. Bueno, Izaki zoragarria da eta artista da, sorkunde sortzaile itzela. Eta aurrekoan berarekin, berak estoldetako ura edaten zuen bitartean, eta ni tetxai bat. Esan zian, zergatik ez duzu egiten tekno-errezitaldi performance improvisatu bat? Eta zonon, pues claro. Adibidez. Nola ez dut egingo, Nola ez dut hori egingo? Ni? Hori galdera, un bombardeo. Hori. Gozaldu eta teknodans. Hori da. Bai. Eta esan nuen, pues vale, pues egingo dut. Batzuk pitia, beste batzuk teknodansa, edo kafea eta... Zuekin beraz, hemen doakizue, zuen ekarpenetatik eratorritako tekno-errezitaldi hori. Ez dakit oso luzea da, titulua, artista hauek. Beraz, mesedez York, sartu. Zer da, senyora bat izatea? Zer esaten du, senyora batek? Senyora batan naiz, edo ez naiz? Zer ateratzen da senyora baten barrenetik? Lagunok, ongi etorriak, senyoratasunaren adierazpen gorenera. Zuekin guztiokin, kukaren, doktore, tesiaren, aurkezpen xume bat. Laztanak, zer egiten gaitu senyora? Jakin nahi alduzue?
Bai, ala ez. Ez. Bai. Hori irreberra da. Ni banoa. Eta aurkitzen badut. Ni baldin banoa. Eta aurkitzen badut. Baldin banoa. Eta aurkitzen baldin badut. Ni baldin banoa. Eta aurkitzen badut. Hola, cariño. Ni baldin banoa. Eta aurkitzen badut. Hola, cariño. Ay. Al loro cantimploro. Ay. Al loro cantimploro. Ay. Sentitu grave. Al loro cantimploro. Ay, pichín, piripinago. Ay, pichín, piripinago. Ay, pichín, piripinago. Al loro, cantimploro. No hay derecho. No hay derecho. No hay derecho. No hay derecho. No hay derecho a tener el culo tan estrecho. Ay, sé ideal. Ay, sé ideal. Oh, no hay derecho, sé ideal. No hay derecho, sé ideal. Lasaitasunez jokatuko dut. Lasaitasunez jokatzen duen emakumea. Eseri edo afaltzerakoan. Al loro cantimploro. Piripinago. Al loro cantimploro. A que voy al encuentro. Al loro cantimploro. Al loro cantimploro. Esaten eta egiten duzunean nahi duzuna. Hori da, señora izatea. Erropa erostera zoazenean pasillos aldatzen zarela konturatu gabe. Erropa erostera zoazenean pasillos aldatzen zarela konturatu gabe. Baina ez egon hemen? Ah, non dago irtera! Barkatuko didazue, baina ni eseri behar nahi. Ai! Barkatuko didazue, baina ni eseri behar. Ay, sé sofoco. Ay, se sofoco. Tanga ez, kosturarik gabeko kuleroak bai. Ay, si yo fuera tu cuerpo, nena, ¿cuántos corazones rompería? Si yo tuviera tu cuerpo, nena, ¿cuántos corazones rompería? Ay, qué sofoco, porque yo lo valgo. Ay, qué sofoco, porque yo lo valgo. Tamaina handiko kotoizko kuleroek egiten gaitu señora. Tamaina handiko kotoizko kuleroek egiten gaitu señora. Tamaina handiko kotoizko kuleroek egiten gaitu señora. Zoudur erdian betaurrekoek baita ere. Que sofoco. Ai, ene, badatxue. Earra perlie. Honek bota dauena. Norena zarazua. Norena labi. Gora señorismoa. Señora naiz eta arronago. Señora naiz eta arronago. Jesús. Señora naiz eta arronago. Jesús. Señora naiz eta arronago. Ene. Zuedeko zue fundamentu itxi, Zuedeko zue fundamentu itxi. Ai, ze sofoco. Piripinago. Al loro cantimploro. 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 Al loro cantimploro.
egin genezake Uribarri Mix. Eskerrik asko, kariños, Bau izan da nire tesiaren, bai, aurkezpena. Eta gero banoa. Bai, ze daukat un sofoko. Eta un puto foco. Txalo bero bat kukarentzat, me cago en la hordiga! Eta galdera batekin uzten zaituztet. Nik badakit eta asko ikertu dut senyora izatearen inguruan. Zuek, baldakizu zer den senyoro izatea? Gomendioa! Hausnartu zuen izana. Bai, hau da gaurko senyora gomendioa. Hausnartu zuen izana, eta goizetan, tetxai bat eta bi banana. Agur! Horai, bai, txalo bero bat kukarentzat. Itzera kuka. Jakintxuen kluba tesia onartzen duzue. Beti bezala. Jarri teknopizka bat, zer izan deteke senyoro izatea, didez? Ez da machista izateagatik, baina... Ez da machista izateagatik, baina... Neska gutxi daude podcastean. Ez da machista izateagatik, baina... Senyoro da hori, ez da? Izan deteke. Itxak txatartu, baina... Gauza bat esango dizut, baina... Ez txartxat hartu, baina ez. Hostia, harrapatu gaitu. Ze da hau? Kuñauen gala. Kuñauen txokoa. Kuñauen gala. Kuñauen gala. Iritsi naiz garaiz, kuñarako? Bai, eta izerdi hori, joe, aldapan gora igo. Zelan joan da batxarra, aukene. Horri biligara eta... Barkatu. Izan ziteken... Hile gorri bat daukazu. Izan daiteke, bai. Izan dugu bizita, eukene, beste behin ere. Eta brutala izan da. Rabe batean murgildu gaitu bisita horrek. Ematen zuen gaueko ordubiaetan ginela, ondartza batean. Bueno, ni ego naiz burrukatzen, auzoan pisu turistiko bat gutxiago egon dadin. Beraz, lasai. Hemen norbaitek militatu behar du ere, bai, beste batzuk ondo pasatzeko. Así que, bagoaz gure kuñarekin, ez da? Venga. Argoaz. Alonso Burdindegia, material onena, presio merkeenak, baina tratu despotikoa. Alonso Burdindegia. Aupa, lau torloju mesedez. Bai, lau baina zeta maiakoak, a ver. 4 milimetro. A ver, lodia, mea... ez dakit, adibidez... Gauza bat esango dizut, ez hartu txartzat. Zertarako da, a ver. Armairu baterako. Baina ze armairu, hormakoa, independientea... Hormakoa. Eta torloioa segura izan bardu, a ver, hexagonala, zilindikoa, torx, yorks, zaitu balio. Alonso Burdindegia, material onena, presio merkeenak, kompetenteenak, denetarik dago. Aizue, hemen denetarik daukazue? Bai, denetarik eta onena. Asistentzia psikologikorik balduzue? Hori ja justo ez. Bila esatzue bat zuentzat, eta onena. Alonso Burdindegia. Lehen txoferrak orain burdindegiko saltzaileak. Alonso Burdindegia, mundu grisa zure auzoan. Alonso Burdindegiak. Alonso Burdindegiak. Gogo falta ez da joateko Alonso Burdindegira. Bueno... Txoferrak, ze txoferrak? Yo que sé, ba... Bizkaibus, Bilbobus... Bueno, ez dugu hemen kategorizatuko, bai... Ez que ba. Txoferrak, mundu grisa... taxi. Bai, lan askotan dago. Bai, ze gauza bitxia, Baina Alonso Burdindegian batez be. Metal pisutsuak daukate bihotzean. Bai, dudarik gabe, bai. Bueno... Están rellenos de paja. Lastozko gizonak, edo emakumeak daukate hor. Tabako pueblo daukate, barrenean. Bueno, utziko zaituztet bakarrik hemen... Txitximizka. Zera... Bueno, eta orain bitxikerieken jarraituko dugu, ezta? Adibidez. Bai. Badaukagu kuñarik... aurrera. Soinua. Gure teknikariak denetarik dauka. Haze magia sortzen. Bota York! Bueno, aurten, momentu honetan, ikerketa askoren ostean, oin dela urte batzuk, auzo honen barrena pasatu zen pasartetxo bat daukagu. Hain zuzen ere, misteriora pasatuko gara. Misterio? Zera kargarria. Zurbaran, auzoan.
metro batzuetara. 1969an. Prest. Zer eta... Gaueko 12:30 ordu 2:20 familia bat hain zuzen González de Audicana familiak ovni bat ikusi zuelakoan zegoen. Nik ere badakit ovni bat zegoela hemen. Baina diskoteka bat zen, sala fiestas bat. Eta hor ere pertsonek begi handiekin agertzen ziren. Txiko. Eta atzamar luzeekin. Garai horretan, guztiok badakizue Uribarrin ovni festa aretoa bazegoela. Baina ez da hori. Ez gara horretaz. Orduan Misterioaren lehiora hurbilduko gara. Bale, gau batean abuztua zela, lehiotik begira eta argitxo laranja bat ikusi zuten. Eta argitxo horrek zarata bat ateratzen zuen. Pik, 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 pik. Ez hitz egiten. Ados. Haien etxetik berreun metrotara. Berak egiten dut. Claro. Jarriko ditugu soinuak zukitze egiten ari zaren momentu horretan. Ondo geratuko da, zintak izuet. Bai. Fenomeno hori Bilboko misterio handi bat bihurtu zen. Ovni bat benetan ikusi zuen familia honek, González de Audicana, zeren Manuel. Aita lehiora atera zen eta grabagailu batekin grabatu zuen zarata hori. Haber hau grabatu behar du. Hori bat edu sekula hau ikusi, garai horretan, ikuskizun paranormalen garaian geunden. Eta noreta JJ Benitezek dokumentatu egin zuen ikuskizunari. Ikusi behar du JJak. Norez ba. Bere programan jaso zuen familia horrek ikusitako ikuskizun misteriotsu hori. Gauza bat ikusuen zerua, zela izan. Urte asko haratago, ikertzaile estetiko batzuek azalpen arruntagarriak proposatu zituzten. Hori, ze hostia, globo sonda bat da, etziak barkatu, gauzat esan behar dizute txatxatartu. Entzun, misterioari lekuak enduz, esaten zuten aurrean zegoen fabrika Etxebarriaren metalaren urtze horren argiaren islada zela. Eta, adi honetara, bip hori, sapo parteroaren zarata zela. Hori sapo, jipenga, tira paia, guazin txikito batzuk hartzera. Etxun, zeloan zegoen sapo partero, edo apo parteroaren zarata zela. Hori da, txortan egiteko soinua, betikoa, neugu egiten dut, Madeusarekin. Etxue, lagunak, JJ Benitezek inoiz ezion argudio jei kasu egin. Eta bera, ovni benetazkoa ikusi zutela jarraitu zuen esaten. Ez hori, ovni eta argita garbi. Oin dela 55 urte ikusitako ovnia Zurbaranen. Eta ez diskoteka baizik eta benetako ikuskizuna. Eskerrik asko, Fantxo. Hemen daukagu bitxikeria, eskerrik asko. Hilabeteko lana tokatu zait hau dokumentatzeko, ez da erraza izan. Vale, eta honekin batera, pues, mamitzeko gaia galderatxoren bate prestatu dizuet. Baina ere aurretik esatea, ikuskizun honen ostez, Arifo Euskal Ovni ikertzaileen taldea sortu zela. Cuidado. Kuña bat sartu du hor, Azpidi. Arifo! Euskal, Estralurtarren ovni ikuskizunen taldea, edo asoziazioa, elkartea sortu egizan. Arifo, biatu ezakeze zuen... Eta txosna daukate gaur egun. Uribarriko jaietan ikusiko zuen iraian. Nire ateratzen zait, gominolazko osito bat, gominolazko ateratzen zait. Arifo! Ez dakigu, Ariforen garapena zen izan zen urte guztietan. Nordaki. Baina garai horretan, pues droga asko zegoen... Bai. Orain da momentua. Talde bat sortu zuten. Meak. Bai. Galdetzea ere zuei, ez dakit publikoak zer... Konpartxa bat, zer pentsatuko luke, oraintxe bertan, estralurtar bat ona etorriko bat. Imaginatu, Edo, ez baldin badago gure artean. Nik esango nike, zuek nahiago,
La Salveko martzianito berde horiek baino, ¿sabes? Oie, konkistatzera etorria, baina esi, izango dute ba. Nik superargi daukat, nik ikusiko banitu, azteko geratuko nintzateke zure eta lur, hau bete hortz, harrituta, txundituta, eta gero joango nintzateke besarkatuko nituzke eta esango nieke mesedez eraman zuekin. Bolillo, ona. Mesedez, porfa. Eta nire aizma, eta nire neba, eta oso portaleko entzule guztiak, eta usokideak, eta lankideak oiak, denak ez, ez gustatzen mundu hau. Bai, hori egingo nuke. Baina batek daki haien mundua, hau baino beagoa denik. Berdin dio, baina ezke ja aliantza interplanetarioen garaira iritsi gara. Zeia planeta honetan egin ditugu eta egiten ari gara ditugun guztia. Barne ministerioak egiten duen bezala, barne ikerketa, kanpo ikerketa eta espaziontzeko ikerketa. Extraordinarioa da. Zer pasatzen dania, ba? Bai. Vale, oso ondo. Atope hauekin, beti. Hor gauz, ba. Bitxikeriak, beste behin ere, ikerketa lan baten ostean, ona dakarskizuet. Eta agian urrengoa, Uribarri martxa sonalde bat zanean, zenbat dantza areto zeuden, eta ez gutxi. Hori da. Hor galdera. Txalo beroa, Fontxoretza, favorez. Tira, zelan zaudete? Hainbeste papera bota ostean nire, gure urrengo iragarki komertzialaren papera galdu dut. Hau bai da, komertziala. Prez lagunak, ordoa, iragarkien tartea. 3, 2, 1. Uribarrira joan nintzen, sentimorik gabe. Handik etorri nintzen maitia, 5 milioien jabe. Trauko Bank, konfidantzasko auzoko banketxe berria. Ziratzen duzun ulertzen ez baduzu, bide honetik goaz. Aurreztea ez da inoiz zain zirraragarria izan. Hilero, komisio berri bat aurkituko duzu. Trauko Bank, auzoko banketxe espiritual berria. Begoñako interesantua kota jaisteko toi egin behar duzun erakundea. Mailegu askar bat emango dizugu poliki damutu zaitesan. Zure dirua, gure ilusioa. Aitortu zure gastuak eta guk penitentzia ezarriko dizugu. Trauko Bank, auzoko banketxe garden berria. Dirua koltsoiaren azpian gordetzeak ez duelako sekula etekinik eman. Zure ametsak betetzen lagunduko dizugu. Beti ere, 40 urterekin finantziatu alba dituzu. Txin, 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 diruaren hotza. Arezek ematen dit maitia bihotzian poza. Norke izango zuen dirua izan, hor sartzeko, ez da? Tira. Epai. Trauko ba. Eta pizkanaka podcasta aurrera doa, eta azkenengo sekziora llegatu gara, ez da lagunak? Ze oraintxe bertan entzun dugun kuña honetako jabe hauek eta harima nahiko beltza daukate, baina badaude harima garbiak. Bai. Bueno. Harimak baldin badaude, ere. Ez dakit hemen baten bat dagoen, baina... Orain arte... audioan, ondetan, uinetan, sinusoideetan, entzun egin dozuen tipoa, hemen daukagu organikoki 3 dimentsioetan. Benetaskoa ikutu alduzue, baina kontu handiz, bale? Sentimentu agitu hori da. Hori da, batzutan puak ateratzen zaizkio hemendik. Bera da, Ando, txalo bero bat Andoren txat, Andoren gomengo musikala. Benetaskoa zara. Buah, tío. Pues mikrofonoa zuretzako, Ando, nahi duzuna. Ze altua den, Bai, elegante, tipo elegante, adotorea. Badirudi bajuago hotxagatik, ez da? Opa. Entzuten da, Bai. Entzuten da? Bai? Bueno, pues mikroa zuretzako, Ando, nahi duzuna esateko. Bueno, pues orain arte musika gomendioak ekarri ditut eta pues gaur oso egun berezia izan da, pentsatut nik zehozera bestea. Ona! Eta zuei sorpresa bat ekartzea eta... Baina esan dudan moduan pentsatu dut. Ongietorriak auzo portalaren azkenengo kapitulora. Egoera paranormalak. Honekin ja, Jor nahi baduzu sartu hemen salata eta ez da entxungo.
Ez, baina, esan dudan modu. Eskerrik asko. Ez eskatu zaratari, pues se va a poner fino, a botonazo. Zentsura dago hemen, orduan, Baina, esan dizu moduan, pentsatuta neukan. Baina gero, bidean, pentsatu, ostras, Kristo lotxa, eta gainera ikusut hemen, zema jende dago hemen. 200 pertsona, hau da pasada bat. Osea, Uribarri, erdia dago hemen. Hemendik bekera. Eta orduan dago kagatuta. Eta justo, egon garenean orain, Gutxi dira, baina oso urduriak. Eta intelektualak. Eta intelektualak hori. Eta justo orain kanpoan egon garenez, garagardo bat hartzen eta itxi egiten eta hori, justo, topatut lagun bat, gitarra batekin, ezaguela hor, ondoko plazan jotzen. Diru eskatzen, ez? Eta esan diot, jode, mesedez, ateren azazu hemendik. Zenbat kasualidade gaur, Bai. Eta justo, pues, gaur ez dakitalako egun berezia edo bitxia edo... Eta ez zeukan ezer egiteko, eta esan du, bai. Bueno, hor zegoen dirua ateratzen edo ez dakiz zer, baina besten, eta esan diot, mesedez, etorri alzara eta nire gomendioa izan. Sar zaitez txoko ilun honetan. Nolaz ba? Eta sartu da. Bai. Hau, ovni diskoteka da? Bai, noski. Sar zaitez. Eta, bueno, pues, engainatu dut, eta hemen dago. Vale. Ze misterio, ez? Norte da. Eta no. Bai, orduan, eskatuko dizuet, mesedez, txalo handi bat, hau lotxa purtzeko, Oier, mesedez, hemen dago gurekin. Garagardo batega, sori jarrera ja, Ondo sartzen da tipoa. Opa, Oier. Bueno, esan behar dut, Oier, ni bezala kriston lotxatia da, eta gainera ez diot esan kamarak daudela, publiko egongo zenik, eta... Uste nuen podcast punki bateran entorrela, eta gero esan didate, jendea zegoela, bideoa zegoela, eta abestu behar nuela. Abestu behar. Punkiek batzutan, jendetza dara bat, Gero eta gutxiago, baina... Batxutan dutxatzen dira, ere, bai. Hori da. Zaldia ez dugu ekarri, baina, bueno, bizikleta bai. Bueno, eta garagardo batzuk atera dizkiogu bintzat, uste dut, zerbait emango diogula, ez da? Bai. Zerbait sartuko diogu, garagardo. Eta orduan, bueno, nire gomendia izango da, Oier bera. Eta Oier... Ez dago gaizki, ni hoi argiekin. Izan zaitezte Oierren lagun. Bai. Eta gainera... Ez, dio, berak, ez. Mesedez. Ez ikutu. Bueno, eski gainera ere, esan behar dut, Oier, kristo musikaria izateaz aparte, oso musika salea da, kontzertu askotan ikusten den pertsona bat da, eta orduan grina bauka barruan, eta justo, pues, hori, justo zegoen hemen gitarra batekin, orduan ikusten duzu zelako maila daukan, ez? Eta orduan, pues, esan dio, venga, Oier, eta gainera Oier ezagutzen dut, Kinkila taldetik, ez da Oier? Bai, Kinkila, bai. Horiak Kinkila taldean zaude, eta gainera, jo izan duzu hemen auzo honetan, osea, ja ezaguna daukazu. Bai, eta hemen jo genuen behin. Hemen zirimirin? Hemen, justo, bai. Bai, Bueno, hemen nintzen. Hor nengoen, baina... Justo hemen, zu zauden lekuan, justo, baina bai. Ez dakit du izan zen, baina... Sentzian Bai, duele hilabete batzuk egon zineten hemen, eta oso gustora ibili ginen. Bai, peloteo! Bestela, vamos. Bueno, baita jaietan ere, orduan... Jaietan izan zen, bai, bueno, aurten. Hori da. Eta, bueno, pues, eskatu diodan gauza bakarra da, Kinkila taldearen abesti bat ez jotzea. Abitu. Eta horregaitik etorri naiz. Hori da. Zen ez dakizkita abestia. A ber, baina hau matizak ditu ez. Osea, Kinkila da Bilboko rock progresibo talde bat, eta jotzeko ikaragarriak dira, eta akorde pilo bat, aldaketa pilo bat, eta zuzenean ikusteko oso freskoak dira, oso interesanteak, eta horregaitik... Oier, orain dauka, pues, kriston sarma, ez? Edo... Ez sortu espektatiba asko. Bueno, egia da. Nahiko mediokre da. Eta esan dut, bueno, hemen hau soportaran egoteko... Ikasi dut jotzen lehen, eta hor negoen... Mediokridadea ondo, ezta? Lokatxetik hasi da, elkarrizketa dago, ikusten dugunez. Baina lokatxetik jarraituko dugu, murgilduko gara, eta bai, eta aragoaz. Bai, eta, bueno, pues, lehen esan dizut, a ber, ze pentsatu duzu jotzea, edo...
Porque... Bai, ez nuen ez joko kingilaren abesti bat. Hori da, hori zen... Lehenengo, personales aspertzeko, eta bestetik ez dakidalako jotzen, oraindik ez dugulako asko ensaiatzen eta, así que pentsatu dut, Itoizen kanta bat jotzea. Hostia, hemen pentsatzen ze hostia ekarriko diguzu. Claro, es que Itoiz, o sea, esan behar dugu, Oier ez dela Itoizen maitale bat, baizik eta militante bat. O sea, Oierrek badaki Itoizen abesti, bueno, pila bat, eta... Ez, beti ikusi zure burua oso fan edo Itoiz da zure referente handienetariko bat. Bai, hori da, bai. Ezta? Eta, ze espazio hobeagorik, ez dago zure, hori, pues, omenaldi hori egiteko, ez? Hori da. Oso ondo. Aurrera bat. Pues... Aurrera, Itoizen omenaldiarekin, Oier... Txalo dugu, bat? Mikro jarri behar da. Mikro? Ez, ondo. Miraren. Gainera ando koroak egingo ditu izan du lehen, así que... Koroak egiteko ondo? Txuap. Egin da ditu? Txuap. Nahi duzuna. Bale, eta nik, pip, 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 pip. Euritanta gordetzen nazkautako kalian, giri triste bat after eta posikosis kolektiba. Buru hauste makalari dira haiduruan, vigilatzen disimuluaz. Klasta pistol Sancho betatik atu netara, irrati batek etxian ematen azkenengo kantak. Tristeziaz beteriko gelatan, bakian, ez da izerik isiltasuna gorputzetan blai. Bukaera da, bukaera aurrez sentitzen da, arratzalde euritsua kamaloientzat. Bukaera da, bukaera aurrez sentitzen da, arratzalde euritsua kamaloientzat. Zelai berdeetako inguruak atzaskarin, zeinek gidatzen du kotxe hau zeinek, are you going with me? Txalo gorrak gordetzen dituztenen walkien, aurikular eta purka-purka erotzen naute. Bukaera da, bukaera aurrez sentitzen da, arratzalde euritsua kamaloientzat. Bukaera da, bukaera aurrez sentitzen da, arratzalde euritsua kamaloientzat. Eskerrik asko. Apa Jontxu, zuretza. Mila esker Oier omenaldi honengatik.
Gozada bat izan da. Ando gomendio politorengatik. Hori da. Benetan. Maite zaituztegu, bai. Eta jarraituko dugu. We are in touch. Edo, We ez? are the ones. Bueno, eta ja da, pues, bukarara iritsi gara. Lagunok. Ez tamalez. Bai, iritsi gara bukaerara. Bueno, hau hasi besterik ez du egin. Metaforikoki. Agur batek beste etapa bat, berri bat. Ate bat izten denean leiho bat zabaltzen da. Bai, laserrera goaz orain, kadena ser. Bai. Bueno, aurrera. Bukatzeko, nola ez, gure bihotzetik eskerrak, nola ez mauka, ez, auzoko... Mauka, euskaraz barra. Mauka. Euskaraz barra. Eta kuñatxo publizitario honekin, bai, eskerrik asko euskal proiektuak sustatzen laguntzeagatik, sponsorizazio guztiagatik, eman dizkiguzuen euro guztiengatik, eta... La salbek ez du ezer jarri, osea... Hori batetik, bestalde ere eskerrak zirimiriri, nola ez, gure auzoko espazio bedenkatua. Ezta? Bai, hori bai. Eskerrik asko, bai, olako... Hori da, olako... Gainotzeko agezurra zen, baina hau bai. Olako proiekturik gabe, ezingo genituzke hainbat ekimen aurrera eraman, eta besterik gabe. Aurrera beti, aurrera bihotzak eta guztiarekin. Eta gaur bukatuko dugu gure kantu elizkoi hoietako batekin, badakizue, podcasta entzuten duzuenok. Eskuak harima atzatzen. Baina horretarako zuen kolaborazioa, zuen elkarlana beharko genuke. Eta sentitu behar duzu ere, ados. Beraz, ez baduzu sentitzen ez da ezer gertatzen. Hori da, hartu zuen eskuen botere hori eta energia hori, eta hori da, hartu elkarren eskuak, gero soltatzeko, txaloka hasiko gara. Pasatuko dira batzuk hemendik esaten. Eliza evangeliko bat egin duten mesirimiren. Hori da, total. Orduan, soltatu alduzue, orain bakea eman elkarri, eban? Vale? Eta horren ostean, txalo egingo dugu, bai? Egingo duguna da, mantenduko dugu erritmo bat. Ez. Baina hau entrenamendua zen esateko, ez hasi txortan egiten. Vale. Itxaro. A ver, itxaro. A ver. Ze hostia dau. Bata espada ekarri dugu hor grabatuta, bai? Eta eskerrak. Orduan, zuek jarraitu eta nik jarraituko dut ere. Baki zue erritmoa zer den, jarraitu diela. A ver. Hori puskitatxo bizaren audio batzen. Gainontzeko bai. Eta esango dugu. Bai? Zer onda? Portal auzo. Portal auzo. Portal auzo. Jarraitu! Eskerrik asko. Eskerrik asko. Eskerrik asko etortzeagatik. Azkarrago! Auzo portal. Erritmo gehiagotik. Portal. Eskerrik asko etortzeagatik. Eskerrik asko etortzeagatik. Aizpa. Ai, jainkoa. Berenkatu guztiak. Sentitu barnean. Eskerrik asko etortzeagatik. Eskerrik asko zuen zainetan, zuen ariman, zuen etxeetan, irratian. Bedenkatuak. Eskerrik asko familia, beste bat arte. Eskerrik asko etortzeagatik. Euke, Pontxo, York, Nina Sanchon Urruzolo, beste bat arte. Eskerrik asko York, aparatuetan hor. Eskerrik asko York, eta zuei guztiei, auzo eta herri guztiari.